EH Bilduko kideek koalizioaren arduradun nagusiak hautatu dituzte Nafarroa garaian. Miren Zabaleta dugu idazkari nagusia, egunon eta ongi etorri. Egunon guztioi bai. Bueno, idazkari duela zenbait urte, Esteribarko udalean ere idazkari izan zinen, administrazioaren burokrazian aspertuta, aukeran politika aktiboa nahiago duzu. Bertizaranan izan nintzen idazkari eta hori izan zen etapa bat, eta beste etapa bat bezala bizi dut, eta bai, beti izan dugu konpromiso eta militantziago bat, eta hau da, ez momentu honetan hori askatzeko daukadan aukera, ez? Zorionak EH Bilduko kideen 85% babesa jaso duzulako, ez da? Zein da egiten duzun emaitza horren analizia? Orokorrean kongresu lasai bat, bizi izan dugu EH Bilduren baitan, momentu on bat bizitzen ari garelako, uste dugu momentu horrek badituela arrazoi batzuk, eta hoiek konektatzen ari direla, bai EH Bilduko kideagoarekin, eta baita ere Euskal Herri osoko, eta Nafarroako jendartearen zati baten balioekin, ez? Uste dugu asmatzen ari garela egoeraren inguruan egiten ditugun irakurketetan, asmatzen ari garela ere momentu ezberdinetan horren errexak ez diruditen erabakiak hartzen, eta konfort eremuetatik arantzago herritarren beharrak lehenesten, eta uste dugu emaitza hauek adierazten dutena dela, badagoela babes bat, azkeneko urte luze hauetan egindako lanari, eta badagoela babes bat, nolabait planteatzen diren tesi nagusien gainean aurrera egiteko, ez? Ez da kontu personal bat, baizik eta oso modu kolektibo batean bizi dugun egoera, on bat, eta horren emaitza dira ere, lortutako emaitza hauek, ez? Hirugarren indar politikoa zarete, 9 parlamentari dituzue legebiltzarrean, alkatetza Iruñean eta beste hainbat herritan, sendo ikusten duzu koalizioa momentu honetan? Bai, lehenengo nabarmenduko nuke EH Bildu gure ustez koalizio izaera izaten jarraitzen dula, baina hori ere modu positibo batean gainditzen ari duen sujetu politiko bat ere badela EH Bildu, gero eta pertsona gehiago dira EH Bilduren proiektuarekin bat egiten dutenak, ekarpena egiten duten noski horren baitan ere alderdi ezberdinek, eta hortikan aurrera uste dugu, pulsio soberanista eta aurrera zale ezkertiar bat daukaten pertsona gero eta gehiago biltzeko bokazioa eta ambizioa duen eragile bezala agertzen ari garela, ez? Lehenengo indar municipalista gara Euskal Herri osoan, Nafarroan ere, alkatetza asko gobernatzen ditugu, eta uste dugu hortikan aurrera ere, jendartean hainbat balio aldatzen ere, erabilgarriak izaten ari garela, ez? Ikusten badugu duela 10 urteko Nafarroa eta gaur egungo Nafarroa aldaketa sakonak ematen ari dira. Garaian navarrismo bezala definitzen zena, azkenean euskalduntasunaren kontra eta Nafarroa ikuspegi atzerakoi batekin lotzen zuen navarrismo horren aurrean uste dugu sortzen ari dela, nafartasun berri bat, badituena demokrazia, eskubide sozial gehiagoren aldarria eta euskalduntasuna ere hurbilago, eta uste dugu horretan EH Bilduk ekarpen haundia egiten ari duela gobernatzen, baina baita ere ideologikoki hainbat eremuetan Nafarroak aurrera egin dezan bulkatzen, ez? Eta hor kokatzen dugu pixka bat gure tokia eta gure papera. Begirada zehatza UPNek 10 urte daramatza Nafarroako gobernutik egungo helburu nagusia lehentasun garrantzitsuena eskuina gobernura ez itzultzea da? Hori da helburuetako bat. Uste dugu hori nahiko errotua eta sustraitua izaten ari den errealitate bat dela. Sigletatik arantzago esaten dugun bezala balioetan eta ideietan
Nafarroak aurrera egiten duelako, eta hortikan aurrera eskuina kanpoan mantentzeaz aparte, gure erronka bada Nafarroak ere termino euskaltzale, burujabetasunaren aldeko, demokraziaren aldeko, eta norabide horretan aurrera egiten jarraitzea, ez beraz bata eta bestea. Dira guretzako lehentasun. Bai, hori esek zuen sedeak, oinarri sendoak ikusten dituzu, eskuinak oraindik ere luze jarrai dezan oposizio horretan? Espero dugu baietz, eta uste dugu hori dela Nafarroko jendartearen gehiengoa, eta uste dugu ere Euskal Herria Bildu eragile erabakigarri eta garrantzizkoa dela, hori horrela izan dadin, eta bereziki Nafarroa aipatzen dugun parametro demokratiko, sozial eta burujabetasunaren aldeko eta arantz mugiarazteko, ez? Oposizioan zaudete, baina era berean gobernua babesten duzue, erabaki asko onartzerako tenorean, abstentzioaren bitartez edo babes osoa emanez, posizio erreza alda, kanpoan egon eta gobernua laguntzea? Ez da posizio erraza, horrek eskatzen du etengabeko elkarrizketa eta negoziazio batean aritzea, eta uste dugu hori dela ere bidea, ez? Hori da jendeak emandako mandatua, eta gu saiatzen gara jendeak emandako mandatuari erantzuten. Eta hemen jendeak emandako mandatua da, badagoela gehiengo aurrerakoi bat, eta gehiengo aurrerakoi horren barruan saiatzen gara aipatutako parametroetan alik eta gehien bulkatzen, ez? Eta jarrera horrekin aurrera segitzeko prest, noski, zure hitzen arabera? Bai, baina guk uste dugu ere denbora aurrera doala, eta badaude gertaerak, gauzak eta agertokiak aldatzen dijoazenak, ez? Nik uste dute Euskal Herria Bildu ezinbesteko eragile bat dela, ezker soberanista gero eta indartsuagoa dela Nafarroan, eta Iruñan gertatutako zentsura mozioak eta beste hainbat momentuk ere adierazten dutena da, agertokiak aldatzen ari direla, eta Iruñan gertatutakoak badauka balio politiko bat, Iruña bera gainditzen duena, eta aurrera begira ere, beste agertoki batzuk marrazten dituena, ez. Beraz, hau ez da egoera estatiko bat, eta aurrera egiten jarraituko dugu, ez. Barkosen gobernua bere garaian, Txibiteren gobernua orain, aurreko legealdian eta 2 urte hauetan, babesten nolabait, zeren truke? Aurrera egitearen truke, eta bereziki esan dudan bezala, herritarrek emandako mandatu bati erantzuteko hartzen dugun konpromisoaren truke. Eta guk hartu dugun konpromisoa Nafarroan, hartu dugun konpromisoa estatuan, eta hartu dugun konpromisoa aldugun toki guztietan da, eskuina eta eskuinaren esparru ezberdinak gure eskuetan dagoen bitartean ez dutela esku hartzerik izango politika publikoak zehazteko. Hori da aurreneko printzipioa. Eta hortikan aurrera, elkarrizketa eta negoziazioaren bidez, aurrera egiteko apostu irmoa egiten dugu. Elkarrizketa bai, negoziaketa bai aipatzen dituzu, baina badira zenbait muga, marra gaindiezin, esate baterako euskararen auziaz ari naiz ofizialtasunaz, edo aurreskoletako plazako puruaz Iruñean, erorien monumentua ari naiz, eraitsi ez eta adiera berritzearen aldeko apustua egiten duzue, Nafarroko fiskalitatearen eraldaketa ari naiz, zer diozu? Eske gure ustez akordioak lortzen ditugunean, akordioak lortzen ditugu uste dugulako onak direla, eta bestela ez ditugu akordioak egiten, eta ez da ezer gertatzen. Beraz, gu saiatzen garena da, gure printzipio eta ideien arabera aipatu dituzun gai guztietan, euskeran, fiskalidadean eta eremu ezberdinetan aurrera egin dezagun bulkatzen. Eta iduritzen zegunean badagola hoietan aurrera egiterik,
hortikan egiten ditugu akordioak eta bestela ez ditugu akordioak egiten, ez? Beraz, hori da gure jarduteko printzipioa. Ez marragorririk, baizik eta bulkatzearena guk plantatzen dugun norabideetan, ez? Eta azken aste hauetan, hilabete hauetan esaten duzue, aritme